Ongietorri Do Yourself IoT irekia ikastarora. Ikastar honetan, instalatu berri dugun Arduino IDEA aztertuko dugu. Horretarako, Arduino IDEA ireki eta goazen bere ezaugarriak aztertzera. Has gaitezen ba. Arduino IDEA irekitzen dugunean, ikusten den pantaila lau bloketan banatuta dagoela ikusi daiteke. Goiko barra horizontala hau, bigarren barra horizontala beste hau, esketxa idazteko zona txuri hau, eta azkenik zonalde beltza hau. Goazen banan-banan bakoitza aztertzera. Lehenengo barra horizontala eta bigarrena batera aztertuko ditugu. Ikusten duzuen moduan lehenengo barra bost ataletan banatua dago. Fitxategi, editatu, esketx, tresnak eta laguntza. Bigarren barra aldiz, asko erabiltzen diren bost ikonoz osatua dago. Verify compile, kargatu, berria, ireki eta gorde. Fitxategi atalean azaltzen diren aukerak nahiko tipikoak dira. Gehien erabiliko ditugunak berria, sketch berri bat irekitzeko aukera ematen digu. Hau bigarren barran azaltzen da ere, agertzen diren ikonoetatik hirugarrena litzateke. Ireki, dagoeneko sortuta dagoen sketch bat irekitzeko. Hau ere bigarren barran dago, barra honen laugarren ikonoa litzateke. Sketchbook, hemen guk garaturiko proiektuak agertuko dira. Horretarako hobespenak atalean esango diogu Arduino IDEA-ri ze karpetan gordeko ditugun proiektuak, gero ikusiko dugu non. Adibideak, atal hau oso interesgarria da batez ere hasiberrientzako. Hemen sketch ezberdinen adibideak aurkitu ditzakegu eta Arduinoak programatzeko abia puntu bezala erabili. Ikusten duzuen moduan denetarik dago, programa bakoitza irekitzen baduzue adibidez bat irekiko dugu. Hasieran komentarioak agertzen dira eta bertan esplikatzen da sketchak zer egiten duen. Azpimarratuko nukeen beste atal bat hobespenak litzateke. Atal hau bi zatitan banatuta dago. Settings eta Network. Settings atalean aurreneko aukera Sketchbook kokalekua definitzea litzateke. Lehen esan bezala, hemen gure proiektua gordeko ditugun karpetaren ibilbidea adieraziko dugu. Adibidez gure kasuan cb.users, Couser, Documents, Arduino. Ondoren, Arduino IDEA-an erabili nahi dugun hizkuntza definitu dezakegu. Letra tamaina, interfazearen eskala eta bar. Gauza gehiago daude, baina momentuz ez ditugu erabiliko. Orain goazen editatu atalera. Hemen batez ere sketchean aldaketak egiteko eta editatzeko programa guztiek izaten dituzten aukera tipikoak dauzkagu. Aldaketak berregin, desegin, zerbait ebaki, kopiatu, itsatsi eta bar. Oso gomendagarria Arduino IDEA ezagutzen goazen arabera teklatuko lasterbideak ikasten joatea. Urrengo atala sketch deritzaiona. Hemen atal garrantzitsuenak verify compile, kargatu eta include library dira. Verify compile sketcha ondo idatzita dugula ziurtatzeko derrigorrezko pausoa da. Lehen komentatu bezala aukera hau bigarren barran agertzen da ere. Hemen kargatu. Honekin sketcha konpilatu eta mikrokontrolagailuko txartela flasheatuko dugu. Guk definituriko portua edo ataka erabiliz. Aukera hau bigarren barra horizontalean agertzen da ere, gezi formako ikonoarekin. Hemen. Include library, hemendik sketchak eta txartela beharko dituen liburutegiak edo programa zatiak kudeatu ditzakegu. Manage libraries, sakatzen badugu, instalaturik ditugun liburutegiak ikus daitezke eta hemendik berriak instalatu edo instalatuak ditugunak eguneratuko ditugu. Horretarako, goiko bilatzailea erabili dezakegu eta informazioa iragazi. Adibidez, instalatuak ditugun liburutegiak ikusteko, hemen type jartzen duen honetan, installed jartzen badugu bakarrik instalaturiko liburutegiak azalduko zaizkigu. Honela, informazio iragazteko aukera ezberdinak ditugu. Beste aukera interesgarri bat liburutegiak topikaren arabera iragaztea da. Hemen ere, aukera ezberdinak daude.
Adibidez, sentsoreekin zerikusia duten liburutegiak ikusteko, sentsorea aukeratzen badugu, sentsoreekin zerikusia duten liburutegiak ikusiko ditu. Tresna katalean serial monitorea, plaka eta ataka aztertuko ditugu. Serial monitorea oso lagungarria izango zaigu sketchak exekutatzen duena biztaratzeko. Horrela, jakin dezakegu programak guk nahi duguna egiten duen ala ez. Horretarako, erabiltzen ari garen Arduino plaka USB portuan konektatuta izan behar dugu eta programa Arduinoan kargatuta. Plaka atalean, erabiltzen ari garen Arduino plaka aukeratua izan behar dugu eta atakan Arduino plaka konektaturik egongo den portua. Zein atakatan konektatua dagoen jakiteko, Arduino plaka deskonektatu eta berriz konektatu dezakegu. Ikusten duzuen moduan, deskonektatzean ataka bat desagertzen zait eta konektatzean berriz agertzen da. Barra honen azken atala laguntza izango da. Zerbaiten sakondu nahi izango bagenu, hemen aukera ezberdinak dauzkagu. Honekin, lehenengo eta bigarren barra horizontalen azterketarekin amaituko genuke. Barra hauen azpian zonarte txuri bat agertzen da. Zona hau, Arduinoaren esketxe idatziko dugun tokia da. Arduino baten esketxa bi zatitan banatuta dago. Void setup, hemen Arduinoa abiarazten dugunean behar duen informazioa jarriko dugu, aldagaien deklarazioa, aldagaien hasierako balioa, libreriak eta bar, zati hau behin bakarrik exekutatuko da Arduinoa abiatzen den bakoitzean. Void loop, hemen Arduinoaren kode nagusia jarriko dugu. Behin eta berriz exekutatuko da Arduino martxan dagoen bitartean. Zonalde txuri honetan idazten duguna Arduinoideak kolore ezberdinetan erakusteko gaitasuna dauka. Honela errezagoa izango zaigularik esketxean gauzak identifikatzea. Adibidez, funtzioa gorriz, aldagaien deklarazioa berde argiz, while, if else bezalako programazio estrukturak berde kakiz, komentarioak grisez, eta bar. Hala ere, beste ingurune batzuetan programatzen ohituta bazaudete, ziurazki ingurune horiek zentzu honetan aberatsagoak izango dira. Testua osatuko dute eta erroreak denbora realean detektatu eta bar. Kasu honetan, Arduinoideak ez ditu funtzio horiek implementaturik. Azkenik, beheko zonalde beltza aztertuko dugu. Zona honetan, konpilazio eta esketxaren igoeraren arazoak azaltzen dira. Gorri kolora erabiltzen da erroreak azpimarratzeko. Erroreak ulertzea zaila izaten da askotan, baina arazoa zein lerrotan dagoen adierazten du. Mezuak kopiatzeko eta Googleen pegatzeko aukera dago. Egia esan, honek asko laguntzen du. Honekin bideoni amaiera ematen diogu. Edozein zalantza edo proposamen gurekin harremanetan jarri zaitezkete. Beldurri gabe, eh? Benga, agur!